Irudi eder hauek Juan Aldazabalek, Lasarteko margolariak sortuak dira. Kolore alaiak eta politak dira. Lasarte horiako landa ingurunean, denboran zehar desagertu diren baserrien argazkiek, berriz, atxekabea eta nahigabea besterik ez digute eragiten. Atxo bakar zahar baserriaren argazki bat ikusten dugu. Dagoeneko desagertua dagoen baserria. Atxo bakar baserria ere, aspaldi desagertu zen. Tximistarreta baserria, desagertua. Antxoenea baserria, desagertua. Sasueta, Michelene, Horia txiki, Basoa handi, edota Txartel baserria, dendenak desagertuak. Eta horrela, beste horren beste eta horren beste eraikin. Urteak ez dira alperrik pasatzen, eta Lasarte horiako ingurune ederronetan, desagertutako baserri ez gain, beste asko eta asko itxuraldatu eta eraberritu egin dituzte. Hala eta guztiz ere, oraindik ere geratzen da baserri tradizionalen bat edo beste. Eta horixe da gure asmoa, baserri hoien bila ateratzea, gure azken baserrien bila ateratzea alegia. Bidaia hunkigarria gurekin konpartitu nahi baldin baduzue, izan zaitezte ongi etorriak. Elkezabal txiki baserria. Bueno, ongoxe intxausti, Elkezabal txikiko Jabia, ezta? Bai. Gaur egun, okerrezpanabil, Elkezabal txiki noaindik ere baserritik bizitate. Bai, esnia produzitzen. Esniakin batez ere. Esniakin bakarrik. Zenbat buru dituzu gaur egun hemen, Juan Jose? 18, baita 14 ligera. Eta hortikan bizitzerik baldao? Bueno, ni bizinez bintzat, ez da. Bai? Bizitzei badon, segun. Erozen mutan, entzun detornu maitz, modernidadea pixkat iritsia da baserriaren mundura ere, izan ere gaur egun behiak inseminatu egiten omen dituzue. Bai, deriotik azik egatzen jo fraizor bat, hor beten nahi gartu eta inseminatzen jo. Eta zer eman izun, gero esniaren salmenta eta pixkat hori nola daukazue organizatuta, nola moldatzen zarete? Bi honetik egin kamiona, letxerua, etortzea. Ez nian bila eta gero Andrea da jotea, kalea. Ez zen partitzea da, marmitakin da. Ah, bai, marmilakin eta horri biltzen da Lasarten bueltan eta bai, Etxe. Lehengo itxura serrari eutxiz orduan. Bai. Kontxo. Bai. Zuen gaur egungo etxebizitza Elkezabal txiki berria nolabait esateko hementxe gelditzen zaigu, horko parte horretan. Baina okerrezpanabi hemen nunbait izan zen duen zuek garai bateko baserria Elkezabal txiki, ezta? Baserri zarra emetxe zen, guen gauden azpilontan. Justo hemen, zonalde honetan. Ze urtetan egin zenuten aldaketa pixka bat hemengo baserria bota eta etxe bizitza berria eraikitzaren kontu? 1967an egin zen hori, eta hau geho udazken nian egun, horrea pasagen janien bota zen. Eta zeren seinale da hori, pixka bat baserriaren etorkizuna beltz ikusten dela, ala ez zaudezu oso konforme valorazio horrekin? Bai, nahiko beltz, guzti baserria. Bai. Inok ez du lanik egin nahi ez da. Baserria kalea jotea jentia lanea. Bai. Baserrin, malo. Arrillaga baserria.
Jose Mari Otaegi, familiako nagusia, etxera bueltan dator. Etxe bizitza honek ez dauka zerikusirik garai bateko baserriarekin. Gaur egun, Antonio, Jose Mariren semea aritzen da baserriko lanetan. Behiak eta pigantxak eta ugari ikusten dira hemen inguruan, guztira zenbat buru dituzue? Bai, 160 behar gutxi gara bera, 100 helduak eta 60 gazteak. Gaztak izan duzu, eta segurenik gazteena hau bera izango da gaina. Bai. Zenbat denbora doka honek? 2 egun. 2 egun. Eta oraindik ez diozu izenik jarri. Ez oraindik ez. Bueno, entrevista auketzen dugunean gero didaun batian, asmatuko diogu bion artean izen bat. Saiatuko gea. Jaiotzen direnean, zuek normalean arrak saldu egiten dituzu aragitarako eta emiak gordetzen dituzu bakarrik hemen, ezta? Bai. Emeak usten ditugu esnetarako, eta arrak 30 bat egun, 40 egunekin saltzen ditugu gizentzeko aragitarako. Aragitarako. Esan dezakegu hau dela gaur egun hemen inguruan gelditzen den esplotaziorik handiena edo handienetarikoa, bai, ezta? Bai, izan liteke. Eta negozioa zer moduz dabil? Nahi esan, orain dela urte batzuk Europako ekonomia elkartea sartu zen indarrean, hori zuentzago zer izan da, ona izan da, ala txarra izan da? Txarra. Txarra, eta zergatik? Zergatik, azken batean esneak prezioa bera egin du. Momentu honetan esnea sortzeko eskubidea kuota deitze zaion hori ordaintzea tokatzen zaigu, erosten ari gara esnea sortzeko eskubide hori, eta gehien bat horregatik. Eta beraz, negozioak kaskartu egin baldin bada, merezi du, sakrifizio honek? Bueno, askotan da galder hori egiten du nire buruari, baina azken batean urte asko daramatzat lantegi honetan eta inbertsio handitan sartuta zaude eta azken dian aguantatu egin behar. Larreko etxea baserria. Zuek hau erosi zenuten orain dela zenbat urte? Hau erosiko zen, orain 48 urte zatik, hau zen muinoa aberatza baten basarria eta uste asko zikala basarrik. Nazionalista zelako joan zen, aldin izan duzu hemendiken, Italia joan zela entzun zen. Franco gartu zuen basarria bere ganatu zuen, entzun subastatu 48 urte. Ja. Eta orduan, subastatu zuen gure zuak erosi zuten basarria. Gauzek modutan ere, baserri hau argi eta garbi nabarmentzen da eraberritua dagoela eta pixka txukundua dagoela, eta noiz egintzen duten eraberritze hori, noiz aldatu zen baserria? Paretak zauden oso zarrak, eroitzen zauden paretak, eta soli, eta orduan, hau karia zen ondarra partez, osan masa partez, eta hieldo hau errekarrik jau, bana-banan kendu, eta bana-banan jarri genituen. Hieldo harriak bai, kendu eta jarri, batzuk berritu genituen hieldo harriak ez zira ondo etortzen, baina bestela, harriak behar dira, kare harriak ertzian, eta soli bake bai, hori lehengoko eurratean aprotxetu genituen, altan guztia, eurra oso onda dago. Zuek normalean, aintzinako edo aspaldiko urteetan, baserritik bizi zineten zuen familian? Gurasoak betiakin bizitzen, beti esne betiakin da kalea partitzen esnia, Donostia lehenago, gero lasartea, jendia ugaldu zanien lasarten, baina lotura ondila da. Eta hemen behian, justu hemen behian, zuek hain dela zenbat urte irekitzen duten jatetxea? 10 urte hasi ginean, da 9 urte tardiola jatetxea irigendula. Eta bueno, hor gabiltza. Eta harrakeri, baina guztua gabiltza. Pepenea baserria.
Zenbat hiri? Ba, guainengo ja 18 hiri. 18 hiri. Eta hor atzean dauden horiek batzuk, ezta? Bai, hoize batzuk. Zenbat balio dezake olako hiri batek? Onda balima da, ba, onda itxurazko balima 2 milioi opatu barkua. 2 milioi balio du olako bat erosteak. Bai. Zenbat urtekin erosten dezu zuek adibidez? Ba, gu guainak gaztetik, osten zati merkezio beti izatea, eta gu kartzen du ba, portotik, gaztiak, da Bai. urtekuak eta urtetardiko eta hola. Gehotzian urtegia ezitzen, eta ja behin 3 urte eta ja aztegia ustarri jagatzen. Bai. Eta ja 5 urtekin ja tiraka pizkare bai. Ja 6 urte ditunen ja, ba, pizka karga gezio jutea jartzen, eta gero ja exhibizio batzuk eta ibiltzeko moko balima ja. Gaur egun existitzen da oraindik Euskal Herrian nola konpetizio girori Ba, sekula baino Apustua- gehiago iri jauen. sekula baino gehiago gaina, Leheno basarreko baino dena dona hortako, ja basarrin jendiare, aida, kotxia eosigaren partez, ba, iriak esaten. Bai, Aztea zualde hortan, ba, hola iria. Edozein modutan entzun dut Bizkaian oraindik ere apustuaren eta Bai. erretoaren eta hiriproben mundua pixkat Gehiago. sasoi Bai. betiagoan dagoela, Gipuzkoan baino. Bai, iria gehiago Gipuzkoa lehenko ja, baina afizio gehiago igual. Eta oraindik ere jokatzen da diruan, osea juten da jendia eta Bueno, hasten da diru jokatzen. apustutan. Esatea minimoa, esatea 50 euro, 1000 euro. Bai? Minimoa. Hori minimoa. Minimoa. Gero handi gora nahizuna. Gero izatea jende diru jendioi, bueno, ba horrek gezio goatzu, baina gu zelako jendia, ba, ez du asko goatzen. Bueno. Eta orain gertakari harrigarria ikusiko dugu. Pepenea baserriko hiriparea, errepidean barrena lasterka, 1550 kiloko harria arrastaka eramanez. Zeintzuk izango lirateke Euskal baserriaren ezaugarri nagusiak? Ezagorriak dira, bat alde batetik gune ekonomiko bat da, babes ekonomiko bat. Alegia nekazaritzatik eta abeltzaintzatik sortzen zen enpresa txiki bat, eta bizi zirenak hortatik bizi ziren. Baina ez da gune ekonomikoa bakarrik, gune soziala ere bada. Eta hor bizi ziren familiako kideen arteko harremanak eta oso berezik dira, eta badute bere zuzenbidea ere, idatzi gabeko zuzenbidea, baino ohitxurez etorri dana. Eta bestaldetik esan dugu gune ekonomikoa dela, gune sozialare baita gune erlijiosoa ere. Baserri santutegi bat da. Baserri esan ez bizi ziren lagunena bakarrik, baita aurrekoena ere. Hildakoak hantxe bizi ziren, nolabait. Eta gainea lurperatzen zituzten, kristautasune hemen sartu horretiken, lurperatzen zituzten baserren inguruan, edo baratzan, edo itzutzurepean, hau da telaituaren hegalpean. Eta gero kristautasuna sortu zanen, orduan ja lurperatzen zituzten elizan bertan, edo eliz inguruan. Baina baserri bakoitze zeuken eliz hortan bere jarlekue, bere sepulture, bere leku berezi baten. Eta sepultur hori mantentzen zuen eta zuzentzen zuen nola baina etxeko andreak. Etxeko andrea zen baserriaren ardatza. Zergatik izan da baserria hain garrantzitsua Euskal Herriaren historian, gure historian azken finean eta gure herriaren bilakaeran? Gure kulturaren zanti handi bat hortxe jasotakoa da. Hortxe bizi izan da eta zori txarrez hortxe hil dagoen dela denbo gutxi. Bestaletik euskara no mantendu da. Gure ezaugarri berezien euskara balin bada. Gure kulturaren ardatza euskara balin bada, non mantendu da euskara. Irunen, leku hauetan, baserritan. Hortxe duzu, baserriaren garrantzia, argi, gure begi bistan.
Gure ibilbideari jarraituz, Azkorteko erromeriarekin egin dugu topo. Buruntza mendiaren magalean, Azkorteko Gurutz Santuaren ermita zaharra zegoen garaibatean. Gaur egun, sute eta zahar berritze lanen ondorioz, Azkorteko ermita berriak inguruko baserritarren topaleku izaten jarraitzen du. Hori dela eta, urtero, maiatzean, erromeria eta jaialdi alaia antolatzen dute bertan. Bi. Hiru. Eta bukatu du bosgarrena Barberenaz. Apa, bata, bizi.
Eta txalo bero bat, Urtzi eta Barberenari. Telleri berri baserria, Kaskarro. Bueno, Manuel, beti esan izan du da Euskaldunak hartzai onak direla, eta ikusten dugu zu behintzat oraindik ere hartzai lanetan ari zarela. Hartzaile lehenguak, hartzaile ez da ona, ardi ondo kontu egiten. Hartzaile ez da ardegin ibiltzea lau izten. Ardegin ibiltzea apizi joalago, ni bezala xe. Hartzaile ona, ardi ondo egitzen. Hoi ez da ondo. Gozi da eta. Zenbat ardiburu dituzu gaur egun? Hartzaile ez ondo baina esaten, zenbat ardi ditu. Berdina, endo hoi bat, eta bio. Hemen hengo ja berreita bi hiru hola, eta bestie berez. Irisazia handatza deitzen mendia honak, udaren. Udara barzeko mendia honak. Eta hemen digena, datorren hastiena gesten oain zuitu eta hogean behar da. Zati hemen arrati alperri galtza, hemen ez du galo jarrati. Udaren, mendeia behar da. Ze negozio egiten dezu gero ardiekin, batipat nondik atatzen zu gero etekina? Ardeia ene oso joa, oso txik, hartzaia izetala ardeia ondo egutzu, no? Eta nahi abizitu izan gustatu intzet eta alazet. Hoi dina oso bizka. Asko euk eta lana asko inezko jetzi eta gazta ondoin da danak ematu, gaitxe balin ba, zerbait jortxa.
Ezin ukatu Telleri Berrin baratza ederra daukazuenik, Manuel. Ze produktu lantza dituzue batipat gaur egun Telleri Berriko baratze honetan? Hemen ikusten patata hau. Hemen da pipar txoixeroak, guain aldatu berri. Hor tomatia. Han pipar moro txatu iteguak. Takia berzan, atzegaldien baina, tipula, porruba, letxuba, zanajua. Hau da berrin kanpo honetan, generoetana. Genero naturala kanpo honetan etan. Eta ze intentzioekin egiten zuen etxerako ala kanpoan saltzeko? Ez. Aztien 300etan hola sartea merkaile txikia bezala eta haren dan generoa. Genero naturala emanzkaina ondo saltzea, jendia ondo ostu eta pozik. Mirakanposa iritsi gara, eta baserri galduaren bila jarraitzen dugu. Mirakanpos etxe bizitza ederra da. Beste asko eta asko bezala, garai bateko baserri zaharraren hondakinen gainean sortua. Mirakanpos baserria. Arantxa, Lasarteko Mirakanpos baserrian gaude, eta ez dakit daturik daukazuen edo baserri hau noizko otean edo zenbat urte ditun edo? 300 bat urte. 300 bat urte, Bai, gutxi gora bera. Gutxi gora bera, bai. Bai. Bernardo, zuen familia noiz iritsi zen baserri honetara? Gutxi gora bera, oain dela 72 urte hola. Bai, zuek izatez, hemen okerrezpana? Bai, amazana elkezabalen jatxua zen, eta atxazana agitan. Ja. Normalean bizimodua baserritik atera izan dezu urte guzti hauetan, Arantxa, eta ez dakit nik nolakoa izan den hemen Mirakanposen eguneroko bizimodua, alegia zertan jardun izan dezuen normalean egunerokuan? Bueno, betia jetxi, ez nire partitxu, belarra ondu, lurra maniatu. Danetik pixa bat? Danetatik. Danetatik. Eta gogorra izan da bizimodu hori? Bai. Bai? Gogorra. Edozein mutan, gaur egun ja pixka bat, ez dakitek hitza jubilatuta dan, baina uste dut lan aldetik eta ja behitzak etxi dezuela ritmo hori, ez da, Bernardo? Bai, oain asko zela saio bizigea. Bai? Ez oso erretietuta, baina erdipurdino eta oain oso lan gutxitxe dut, ondo bizigea oso. Zertan jarduta dezu, zer da oraindik ere mantentzen dezuena, hola zelan egiten dezue? Bueno, kapritxo zaitzegea lanian, egile esatezkotan. Bastaga garbi kontuin da, jen burudi kontuinez, esateago. Zer esan manizu, oraindik ere hemen ganau buru batzuk eta ikusten dira inguru honetan, ze animali dituzue baserrian? Bai, baina ez geha jateatik ez geha ekin jaitzen. Bakarrik terrenua garbi euki eta gustatu itxezaskiulako. Arantxa eta Bernardo, ez dakit nik, oraindik ere badago jente bat baserritik bizi nahi duena, eta oraindik ere mundu horretan sartuta dagoena. Ikusten aldiozu zuek etorkizunik, esate baterako Arantxa, ikusten diozuzuk etorkizunik bizimodu horri? Nik ez esango nizuke. Ezetz? Ez esango nizuke. Zaila ikusten duzu? Bai. Bernardo, zuk zer horrek nola ikusten duzu kontua? Oso beltza. Oso beltza? Oso beltza, zatik urte askoan bizi baldin bazerate zueke, ja batera esautuko zerate. Baserri dana galduta. Baserria zuk uste zu beraz galtzear dagoela. Oain mantentzea ematetxuen aiudakin. Bai. Ematetxuen aiudatzuk eta oikein mantentzea, baina oikentze batxue, batez. Bukatu bada. Pixkana
antzinako baserri tradizionalaren antza handia duten plazetara hurbiltzen ari gara. Badirudi bide honetik goazela, eta alaxe iritsi gara Buenavistara, bide honetik. Buenavista baserria. Bueno, Pako, hau nor da ba, artista hau? Kaxiano. Kaxiano? Bai. Akordoia jotzen aldo. Ez. Bueno, hementxe gaude Buenavista baserriaren inguru edorronetan, baina oker espanabil zuek aspalditik baserritik bakarrik ez zarete bizi. Ez. Atxona argina zan, da uade bitan ibiltzen zan, arginda zeien, da atxade bai, atxade argina zan, da uade argintzan, da hemen basarren ibiltzen zan. Da nire Michelinen ibiltzen itzan, Bai. da geho hemen basarren. Bai, beraz bi jardun horietan, batetik kanpoan lanean eta baserriko kontutan ere bai. Ganadukin eta ibili izan zarete, behiekin eta esne zehata. Esne behia ginen. Bai. Da geho esne partetxu eta hola zehazen bai. Baina hemen behirik ez da giri inguruan, ze horrez nahi duiak kendu dituzuela. Bai, behiak kendu ginen, da oain sagardo ginen da, deikatzea. Sagardokin? Bai. Hemen gaina ikusten dut segulako sagardi ederra daukazuela, beraz, etxeko sagarrakin egindako sagardoa. Bai. Eta goendik trasteak eta hemen inguruan dituzue, sagardoa egiteko? Bai. Erakutxeko aldizkia zu segundutxo baten. Bai, nahi dezunia. Eskusio asto gainean ingo du, Kaxianoen gainean, ala? Ez, oinez ungo, ea. Oinez? Bai. Hala, tira, gorte Kaxiano. Goazen ba. Jeba! Nik ez nekina da sagardoa harto buruekin egiten zanik. Bai, horre, harto buru garrai. Zeba? Harto egin, ez dala sagardo egiten. Oain ez dala garaia gene. Oain ez dala sagar garaia. Bai. Edo zen motane, hementxe gaude aspaldiko tolare baten parian eta bar. Eta gutxi gora bera nola izaten da prozesua, hasikeratik kupeleta iristeraino. Hor goiti sagarra bildu, eta angore jo, aurrena, eta gero txorro hortatik goiti bera, gestea, makina, eta gero makinan txikitu, eta gero pala hemen danien zabaldu. Eta traste honen funtzioa pixkat lana, zein izaten da, nola? Hau, zehatu, hola jarri, postezit hortan, arabeira, da gero handik korrearekin, pole honta jarri, da gero, handik intorretoria iban, da hau pixkena, bera haste. Da gero, sardua, hor bera jute, hor txorro hortatik, txullo hortatik, tinia, bera. Da gero handik upeleta. Bueno, beraz, hementxe gauden ingurune honetan biltzen duzue azken finean, etxean egiten duzuen sagardoa, ezta? Bai. Zenbat litro izaten dira urtean gutxi gora bera? 20.000, hola, tankero egiten du. Eta zenbat kupelatan? 5 upeletan. Eta inbeste lan zertarako, Pako? Hemen dit txitiko. Txotxaiteko? Bai, jauna. Probatu baldeu? Bai, jarri baso. Bai, bota aldurri gabe, Itxura txarrik ez da honek, Ez, una da osardua. Bai? Bai. Gorea eta bitza politia. Bai. Gustu ere bai. Gustu ere bai? Bai. Bueno, topa, jauna. Bai. Osasuna? Bai. Jo, edarra, Hola, bizileike, Bai. Una da bai hau. Beharra, Azkenean bai, aurkitu dugu baserri galdua bere egitura tradizionalarekin. Hauxe bai gura entzinako baserrien ondorengo zuzena. Elkeza balaundi baserria, lauterdi.
lasarte aldean mundu guztiak Lauterdi goitizenarekin ezagutzen omen du baserri hau. Bai, begira, nire atian atxona etorri zen Amazatik. Eta itxura denez, biez bat apurtu ba edo moztu bazun. Eta esate duen jogatu zuela musian ez dakit zertan eta irabazi nun bat. Eta lagunak esan ziola, bueno, ez boste gorita, ez, boste ez, Lauterdi moek eta itxura ez horte dator, Lauterdi. Lauterdi hor da. Sasia indarrak gutxi gora bera noiz iritsi ziren baserri honetara, badauko gorren berri? Ba, gutxi gora bera etorri zian 1860ean. Sasiain, baina aurretik Larburu hemengo zan, Etorri zen gizona, etorri zen Sasiain. Baina Andria hemengo zan, Larburu. Zu okerrez panabiltzea baserri honetan jaiotako azken laguna. Bai, eta kuku ez dela. Zeratik, nire aurrekoak 10 zian, eta aurrekoak beste 10 11. Eta ni azkeneko bai. Azkenengoa, eta nola goratzen dituzu haurtzaroko garaiak, hemen oraindik gelditzen da Aintzinako baserriaren berri eta bar, nola goratzen dituzu urtaiek, Bixente? Bueno, ba, zer esango zupa, hemen baserritan bizitzarako modua ez da, denetetik esan duen, zauzkazun behiak, txarri bate bai, gio zoruak, baratza, eta hemen txe, denetetik zerbait egiten. Holexe, Hau da marabila, Bixente. Ez dakizu, baina nik honi Aintzinako kontuen usain hartzen diot. Noizkoa izan ote daiteke, ganbara hau? Ba, beira, esaten da, 1600 garren urtean, pasala hemen basarri bat, elkezabal izena zuna gaina, baina ez nik ez etu izango da, zatik gane, Meretziarren mendian, karlistako gerretan, urneetan 5 basarri geratu zen bakarrikan, eta nik ez dut uste hau gehapagarri geratu zenek. Eta hau segurezko ordune erre ingo zen, baina ez dakit segurezko, ez dakit. Egozein modutan, Aintzinako usaina bai. Zerbait bai. Leno, justo baina behian ikusi dugun zutabe nagusietariko bat, Rauxe, ez da? Betikan gora datorrena, eta estruktura... Bai, izaten izun nola zaden, 4 zutabe, 4 poste, erdintza denak, bera, 1, 2, 3 eta 4. Eta esaten ditu gainean nola zen buruz josita zaben. Ikustu juzu, nola josita? Bai. Eta gero beste 8 daude batan dago, bestia han, oseak, buelta guzein dizuetuta. Bai, kanpokoak ez da, eta hori orduan erdiko laurak. Zea, hemen pareten kontu ere garrantzitsua izaten da Euskal Baserrietan, hau mendebaldekoa. Bai. Ua, iparra. Eta bilak itxu-itxuak. Bai, ordu netxia tontuak, Ez da, bazakita zerratik izan hori. Ebila eta aizia handira etortzen da. Eta geho, egua eta ekialdia berez, ekialdia euski ateatzeko saludua. Bai, ez da? Eta hoxe da normalean Euskal Baserriaren estruktura logikoena edo normalena. Nik uste denena. Hemen ikusi beharra dago nola dagoen arkitektura aldetik eta bar dana egurrarekin egina eta untzarik erabili gabe, holako zer misterio handirik gabe, baina dana perfecto eta sendotasun itxurarekin eta ikeragarria. Hiltzei gabe eta gaina egurraka ilusiak, ikustezu, soligonek azten dira hau bakarrik ez, denak. Azten dira hor eta bukatzen dira antxe, denak oso osuan. Orduan nunbait bazen egurra, gaur ez da holagoik. Hainbeste ez da gelditzen, eta lako kategoriko ere gutxi. Hoi gutxi jo. Nik ez dakit zuke kontrako petxak dutuko duzun ala ez, baina olako baserrik, olako ganbarak, olako Aintzinako usain hau ez da asko gelditzen, ez da sobera gelditzen Euskal Herrian olako baserririk. Ez, eta nik uste gehote gutxillo gaina, Zeratik, honek hemen egongo alitzeke negozio bat, bizitzeko bide hon bat, bihar eukitxiko den olakoa baina, bestela nik uste hau goiti bera igula, atzeka. Lastima. Baina nik aluztete, Bixente eta bere familia ez dira baserrian bizi. Igandetan etortzen dira atxeden hartzera, eta museoa bailitzan zaintzen dute. Primeran, iritsi gara Zaltzatera,
Agian ez dauka betiko baserrien egitura tradizionala, baina ez du asko aldatu bere itxura, eta nola edo hala, eutsi egin dio bere nortasunari. Haze sorpresa izan zen, niretzat etortzea, eta saltzate baserria lasarten aurkitzea. Banekin, Ainton hori entzun da, ama hemengoa zeukala, gure bixamona. Eleiz egita, hemen oinik ere leizte gitarrak zaudete. Agurak jona Isidrok, etxe honen omenez, beak ondo zautu baitzuen, saltzate izeneko fandangoa idatzi zuen. Hori joko izuet, bertan entzun dezazuen. Anai batek damaki basarriko martxa, hori basarretik bizitzen da, lehengo gurasuan legea, eta beste zenidia, pixkat muitu behar izan dugu, beste lantegi batzu bilatzea, hemendik danantzako ez daulako etorri ikan. Adibidez horretzeko jaskoiek zenbat dituzue gaur egun? Bai, hor ekartzen ditugu 60 bateko tandak, dia olesko ikusten zuen bezala leposoilak, dia arraza bat. Haragitako oso ona diana, oso haragi ona dute, grasa ez du beste batzuk gaine grasa, eta gero sendua dira eta hildare txikitan gutxi goitxe dira. Esan duten bezala jateko ere oso haragi ona dute. Eta oiluak ere bai, ez da? Horko beko parte horretan? Hor bestaldian, alde horretan eukitzete oilu batzuk, garroltzetako, 30-40 bat oilu oten dira, eta etxeako eta beste batzu saltzeko. Inguru hauetan oraindik ere badira batzuk apustua egiten dutenak, adibidez zure anaiak, kasu bakarrik baserritik bizitzeko, ezta? Bai. Zuk uste duzu mundu horrek badula etorkizuna, sakrifizioa asko, baina etorkizunik baote du ala galtzen nahi den gauza bada. Etorkizuna hola, tankero hortan lan nahi da, ez oso zaila. Inberra dago, inbertsio handi batin, aldaketakin, obrak ikullu biharren bezalako prestatu, o bestela etorkizuna zaila daka. Gu mantentzea oraindik anai batek etxean lan egiten dula, eta bestiak kanpoan lan eginez eta bere ordu libretan launduz eta sakrifizio handi inez, euste jo nola batxe. Baina guztia pena emate dulako, ez pena handi emate guztiare. Eta gure semalabek eta ez dut galdituzte olako kontuak, baserriko kontuak, ala uste duzuia denboraldetik limitatu dagoela pixka bat? Nik uste ez, hori bizkana beste baserri askotan ikustean bezala, hiltzea dihua zatik, hola politxa ematen du, baina etorkizunik ez dago, hola. Saltzateko gure baserritarrak argi esan digu mundu hau hiltzera doala. Mundu hau
hiltzera doala. Eta horren bestez, Lekuna baserriaren irudi gogorra etorri zaigu burura. Lekuna. Hortxe bukatzen da gure bidaia.